Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Zenideok, aitor dizagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Erruki Jauna, Kristo erruki, erruki Jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira, aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, hain ondi eta ez zaitulurako gorazu, bedeinkatuazu, gor espen zuri, hauzpezagur, eskerra zuri. Jauna zeruko errege, jangoiko aita guzialduna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkaren bidotx aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure bila. Aitaren eskuinean jarri zaudezu, erruki jauna, zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoiz. Jainkoa guztidun betierekoa, pazko misterioaren bidez berritu egin diguzu gizon emakumeoi zure ituna. Iguzu gure bizitzea guztian ager dezagula elizkizun hauetan aitortzen dugun sinismena. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko tarrege bizi baita gizalietan. Yo, ¿algunos os animáis euskaraz? A ver. Si os animáis, bai edo. Bai edo ez. Apostolen eginetatik. Apostoluren eginetatik. Egun haietan, Pedro eta Juan herriari hitz egiten ari zirela, apaizak eta jauretxeko zaintzaile burua eta suduzearrak etorri zitzaizkieten haserre bizian. Herriari erakusten ari zirelako eta Jesusen indarrez hilak piztuko zirela adierazten zutelako. Hartu zituzten eta kartzelan sartu Biharamonera arte, iluna barrazen eta. Baina hitzaldia entzun zuteneko askok 5.000 gizonek sinistu egin zuten. Biharamonean herriko agintariak, zaharrak eta idazlariak Jerusalem bildu ziren, eta haiekin Arnas apaiz nagusia, Kaifas, Juan, Alejandro eta apaiz nagusien odoleko guztiak, eta Pedro eta Juan erdian harturik galdegin zieten. Nolako eskubidez edo eta noren izenan egin duzue hori? Orduan Pedrok, Espiritu Santuaz beterik, honela esan zuen. Herriko agintari eta zaharrok entzun. Sendatu den gaixo hau dela eta. Honen sendatzea mundikakoa izan den galdetzen diguzue. Jakin ezazue bada, zuek denok eta Israel herri guztiak, zuen gurutz hiltzatu eta jangoikoak hilen artetik piztu duten Nazareteko Jesucristoren izenan daukazuela gizon hau zuen aurrean sendaturik. Jesus da zuek etxegileok baztertu duzuen harria, baina orain giltz harria egina dago. Ez dugu beste salbatzenerik eta ez zaigu eman gizonoi eguzkipean beste izenik. Gu salba
gaitzakeenik. Jaunak esana? Ezkerra zure izuna. Kanta jaunari lur guztia, eginda gaitzu haren naia. Piztu da Kristo, aleluia, gure handago, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristo Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesus Tiberiades itxaz bazterrean agertu zitzaien berriro ikasleei. Eta honela agertu zitzaien. Ekarrekin zeuden Simon Pedro, Bizkia zeritzan Tomas, Natael Galileako kanatarra, Zebedeoren semeak eta ikasleetako besti bi. Pedrok esan zien, arrantzura noa, haiek erantzun, bagoaz gu ere zurekin. Atera ziren eta ontzira igo. Baina gau hartan ez zuten bat ere hartu. Egun sentian Jesus urtzean agertu zen, baina ikasleak ez ziren konturatu Jesus zenik. Jesusek esan zien, mutilak, bai alduzue arrairik, eta hiek ez. Jesusek orduan, bota sarea ontziaren eskuinaldera eta aurkituko duzue. Bota zuten bada eta ezin zuten atera arraiketaren haundiaz. Orduan, Jesusek hain maitea zuen ikaslearek honela esan zien Pedrori. Jauna da. Simon Pedro jauna zela aditu zueneko, lotu zuen atorra, beste jaintzirik ez baitzuen, eta jauzi egin zuen itsasora. Beste ikasleak ontzian etorri ziren, sarea arrastaka zekartela, lehorretik 100 metrora besterik ez baitzeuden. Lehorrera jaitsi zirenean, sua aurkitu zuten, eta zu gainean arrai bat eta ogia. Jesusek esan zien, ekar izazue arrai batzuk hartu berri oietatik. Igo zen ontzira Simon Pedro eta lehorreraino ekarri zuen sarea. 153 arrai haundiz betea. Eta hainbeste izanik ere, ez zen urratu sarea. Jesusek esan zien, zatoze eta jan. Eta ikasleetako inarez zen ausartu. Ari nor zerazu, galdetzera. Bait zekiten Jesus zela. Orduan Jesusek hurbildurik hartu zuen ogia eta hiei eman zien. Baita arraia ere. Hau izan zen Jesusek ikaslei egindako 3. agertaldia hilen artetik piztu ondoren. Jaunak esana. Bueno, brevemente, como siempre nos recuerda San Miguel, ¿no? Anunciándonos pues, desde su salida del santuario, la Pascua, la buena noticia. No jangoiko abezalá, inorez jangoiko abezalá, ¿no? ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. Hemos escuchado la primera lectura, ¿no? Como os decía, que no se nos ha dado otro nombre en el que podamos ser salvados, porque no hay nadie como Dios, no hay nadie que haya hecho lo que ha hecho Jesucristo, el Hijo de Dios, entrar en la muerte y vencerla. Esa es nuestra esperanza y nuestra fuerza. Lo dice también muy hermosamente el Evangelio. Cuando las fuerzas humanas fracasan, han estado toda la noche, ¿no?, trabajando, echando las redes y no han pescado nada con toda su sabiduría. Ellos eran los pescadores. Jesús no era pescador. Ellos eran los pescadores, los que sabían, los entendidos. Como tantas veces, ¿no?, la condición humana piensa así, que nosotros somos, con perdón de la expresión, San Dios, que todo lo podemos, yo lo sé, ¿no?, yo soy entendido. Y te caes con todo el equipo, fracasan. Toda la noche trabajando en tu esfuerzo, ¿no? Nada, ni un pececito, ni un cochino pececito. En cambio el Señor, dicen los entendidos, que incluso cuando les dice echar las redes a la derecha, incluso para su mentalidad de pescadores es como absurdo. A ese lado no debería haber peces. Según la sabiduría humana, entre comillas, no debería haber peces. Sin embargo, ¿por qué? Porque para Dios nada es imposible. Porque Dios es Dios, vamos a decirlo. Y Dios, pues no se... Pues Dios pasa y rompe los moldes y los esquemas de nuestra cortez mental, ¿no?, de tenerlo todo seguro, controlado. No, Señor, se salta, ¿vale? Se salta nuestros cortos esquemas. Y para Él nada es imposible. Y entonces,
pues eso, hace una pesca pues milagrosa, ¿no? En la que está el número de todos los peces, que es como todos los polos de la tierra y demás. Bueno, la llamada pues a la evangelización, ¿no? El detalle del Señor, también hermosísimo, cómo les tiene preparado después del trabajo, les tiene preparado el almuerzo, ¿no? El Señor cuida de los detalles, no es un tirano, sino que cuida los detalles, te cuida, se preocupa por ti, ¿no? Le importas, te ama, ¿no? Y hasta el mínimo detalle el Señor cuida de nosotros. Bueno, pues este es el anuncio de esperanza. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. Para el Dios que es el Dios de lo imposible, pues eso, ningún camino está cerrado. Donde fracasan las fuerzas humanas, donde no hay esperanza humana, este mundo revuelto, pues es el tiempo de Dios, donde Dios todo lo puede. Pues que así sea. Llenos, Zutik Mesedez, llenos de confianza, pues presentamos nuestras súplicas, pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas las necesidades de la Iglesia. Eskadieza yogun jaunari. Pedimos por la conversión de todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad, que trabajen por el bien común, por la justicia y por la paz. Eskadieza yogun jaunari. Pedimos por todos nuestros enfermos, los seres queridos que se han acogido a nuestras oraciones, para que el Señor los libere, los sane, los conforte, para que seamos buen samaritano para ellos. Eskadieza yogun jaunari. Pedimos por nosotros hoy aquí reunidos para que en nuestros fracasos, nuestra pobreza humana, pues la entreguemos al Señor, el Dios de lo imposible. Eskadieza yogun jaunari. Y pedimos de modo muy especial por la intercesión de San Miguel, por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, especialmente de Xavi y de Juan Miguel. Eskadieza yogun jaunari. Acoge, Padre de bondad, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Zenideok, egin dezagun otoez guztio batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jainko jauna, bete ezazu gugan Pasko eskaintza honek adierazten duena. Lurrekoak maitatzetik, zerukoak maitatzera iritsi gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz Kristo gure Paskua hil eta eskaina izan den egun honetan. Berau da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotxa. Bere heriotzaz gure heriotza ezer ez du.
eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, pazko pozez gainezka dode, gizon emakume guzia mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guziek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, dira guztien, jainko jauna, zeru lurra, beteri dauzka, zure iztirak. Osana, zeru goienetan, bedekatua, jaunaren izenean, datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztian ikurri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta dan guztio kontatik, hau nere dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaizala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza eramazu maitasun osora Leon Gurita Santuarekin, Florentzio gure gozenarekin eta lizgizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak bereziki, Juan Miguel eta Xabi. Eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruki zazkeizkigu arren gu guztio betiko bizitza eritze dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, Miguel Santuarekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko guzti dolorri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaileak agindu tarakutxiari jarraituz, beldur gabe kantan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gau, egun
puntako hogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordonei, barkatzen dihegun ezkero. Ez gaizazutzieten taldian erortzen, baina atera gaizazu gaitzetik. Atera gaizazu jauna gaiz duzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesucristo gure jauna zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen dure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea betezuekin, emaiozue pakea alkarri, pakeazuekin. Jan goikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona men, jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontxua jaunaren mahaira betuak. Jauna, ni ez nahi zinor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoiz. Zaindu beti zure maitasunaz, jauna, salbatu dituzunak, eta zure semearen nekaldiak erosi dituenak, haren piztuerak pozu ditzala. Erregi bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna zurekin. Lenka zaitzatela jangoikoa guztitunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerra jangoikoari, aleluia, aleluia. Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, Pater Deus Celis, Pater de Celis Deus, ora pro nobis Filii Redemptor Mundi Deus, ora pro nobis Spiritus Sancti Deus, ora pro nobis Sancta Trinitas Unus Deus. Agur Michael,